Zenbat hitz ezagutzen dituzu bio segidan dauzkatenak? Bat badago gutxienez, kooperatiba. Enpresa mota jakin bat izendatzeko erabiltzen dugu hitza. Eta gaur nola funtzionatzen duten azalduko dizut. Hasteko, kooperatiben ezaugarri nagusiak bi hauek dira. Lehenengoa, bazkideak dira kooperatibaren jabe. Eta bigarrena, erabakiak hartzeko bazkide bat berdin boto bat formula erabiltzen da. Hau da, bazkiden eragiteko gaitasuna ez da diru ekarpenaren araberakoa. Euskal Herrian, tradizio haundia duen enpresa eredua da kooperatiba. Hainbat adituren arabera, bost olatu kooperatibo izan ditugu, eta orain, bosgarrenean gaude. Baina gai hori beste baterako utziko dugu. Forma eta funtzio askotako kooperatibak daude. Adibidez, kontsumo edo erabiltzaile kooperatibak, etxebizitza kooperatibak eta askoz gehiago. Baina gaur, ohiko enpresen jarduerak egiten dituzten kooperatibez arituko naiz. Lan kooperatibez. Tamainari dagokionez, bi daude. Batetik, kooperatiba txikiak. Hauek, langile ere badiren bi bazkide izan behar dituzte gutxienez. Eta gehienez ere, 10. Bestetik, txikia kategorian sartzen ez diren kooperatibak daude. Hiru bazkide izan behar dituzte gutxienez, eta ez dute gehienezko mugarik. Lurralde bakoitzean, kooperatibei eragiten dien legedia desberdina da, eta horrek kontu tekniko asko baldintzatzen ditu. Euskal Autonomia Erkidegoan, adibidez, Euskadiko kooperatiben legea da erreferentziazko dokumentua. Dena den, kooperatiba bakoitzak estatutu sozial propioak egin behar ditu. Kooperatibaren funtzionamendua arautzen duten arauak dira, eta horien edukia finkatzea bazkiden esku dago. Askatasun osoa dute horretarako, baina hori bai, Euskadiko kooperatiben legean dauden gutxieneko edukiak jaso behar dituzte. Estatutu sozial horietan zehazten dira garrantzitsuak diren hainbat kontu. Adibidez, bazkide berri bat nola onartu, bazkideen betebeharrak zein diren, edo urteko irabaziei zein erabilera emango zaien. Baina malgutasunez bada ere, guztiek partekatu behar dute ezaugarri bat. Erabaki garrantzitsuenak bazkiden artean hartzea. Eta horretarako tamainaren arabera beharrezkoak diren prozedura eta organoak jarri behar dituzte martxan. Urteko aurrekontua irabazien kudeaketa edo karguen izendapena bazkiden esku dauden kontuak dira. Baina horrek ez du esan nahi erabaki guztiak bilera zabaletan hartzen direnik. Beste edozein alorretan bezala, kide bakoitzak bere ardura propioak ere baditu. Konturatuko zinenez, bazkide hitza behin eta berriz ari gara erabiltzen. Baina, zer da kooperatibako bazkide izatea? Bazkideak kooperatibaren jabeak dira. Eta beraz, erabakiak hartzeko eskubidea dute. Bazkide izateko berriz, estatutuek zehazten duten gutxieneko diru ekarpena egin beharra dago. Dela diruz, dela kooperatibaren esku jarritako ondasunen bidez. Eta noski, dagoeneko bazkide direnek kide berria onartu beharra dute. Bazkide mota bat baino gehiago dago. Bazkide langileak adibidez, bazkide izateaz gain, langile ere badira. Bazkide laguntzaileak aldiz, kooperatibako bazkide dira, baina bertako langile izan gabe. Eta horrekin lotuta, asko errepikatzen den galdera bat. Kontratatu ditzakete kooperatibek langileak? Bai, baina era mugatuan. Kooperatiba txikien kasuan, esaterako kontratatutako langileen kopuruak ezin du bazkide langileen kopurua gainditu. Laburbilduz, kooperatibak balore demokratikoetan oinarritutako enpresak dira, eta euren helburua ez da soilik diru etekinak lortzea. Eta batez ere, jabeak eta langileak banatzen dituen logika alboratzen dute. Nahikoa da gaurkoz, ekonomia ulertzeko gako gehiago nahi badituzu, badakizu, arpidetu! Hurrengora arte!